Maria Romero Laspiur. Hemen loturarik ez dago. Jaska, hola, zuzenean. Atxaldeon. Kaixo. Atxaldeon, Maria. Ondo, hemen loturak aurretar eta loturak atzera. Aurrekoan esaten genuen zelan diseinua eta artea lotuta zen, ontzen gastronomia eta artea lotura, ez? Kintsugiaren asuntuarekin zelan lotu dugun. Kintsugia beraren lotura bada. Piezen arteko lotura. Lotura da. Aplika daiteke artera, aplika daiteke bizitzara, filosofiara, zaurietara, emozioetara. Zepolita. Konzeptu japonesa danentzako balio dauen zerbait, ez? Eta zu teknologiarekin ere oso lotuta zaudenez, kintsugiaren beste pausu bat ere emana zaude. Bai, aurreko urtean justo Oji proiektuaren barruan, genuen kolaborazio bat Primo Studio diseinu batekin, berak diseinatu zeba lorontzi bat, lañado teknika. Lañado da, bebai hori, loturen teknika bat, grapekin, zeramika purtuta zegoan zeramika bat, zelan lotzen zen, grapekin, ez? Kintsugia moduan, baina pegau biharrian, ez? Grapekin lotzeko teknika bat. Eta genuen justo lorontzi bat teknika hori berreskuratuz. Eta lorontzia iruden imprimatu genuen. Eta justo atzo horretaz berba itzen, horretaz gogoratu nintzen. Bai. Zepolita. Eta zegin zenuten, zatika imprimatu eta gero elkartu? Hori da, ingenun, 3 zatitan, 3 modulotan moduan, imprimatu eta gero, soka batzuekin lotu itzen ziren 3 zati horiek. Diseinua zan guria, gu bakarrik imprimatu ingenun, baina diseinua zan Jorge Primona. Maria, ni jubilatzerako, naiz da arratek eta etxarrik agarra jotze jaten, oainik urteatu falta zaizkit, ez pentsa, zu kontrolatuko ez du kintsugia nahi erakusteko, nire jubilazio plana lehengon Javier izan nion da, jubilatzeakoan kintsugia itea baino, esan diate oso zaila dela, horrautxakin eta... Nola ikustezu, gai ikusten nazu, ikasiko dugu? Bai, nik uste baietz, ez? Ontsen YouTubeekin eta tutorial pila bat egongo dira, segurazki ikasteko. Bestela Japoniarra junal gara. Ja, ni onda nago, baina kintsugi zalerikan ikusi. Baina, ostra, iniz ikusi aldezu tutorial bat japonesez. Ze, orokorrean tutorial asko daude Amerika Latinan, ez? Zor, orokorrean pilo bat daude. Zer gauzatarako arkitzen duzu bideo bat, ala esaten dute. Baina, japonesez, nola izango zan, ez? Asko zehatzago. Zegia da, tutorialetan jendea orokorrean, 17 minutu, 30 segundutan azal daiteken zerbait azaltzeko, ez? Japonesak izango die... Dita, bai, ez? Bai, al grano, directamente, jungo dia. Bai, ez dakit ez dut inoiz, baina segurazki Latinoamerikan egongo diala, igual, tutorialik bat. Baitare. Horri buruz. Bilatzen jartzen baldin bagara. Bai, komunitate japoniar oso edatuak badaude Amerika Latina orokorrean, esaterako Brasil nik uste dela japoniarren bigarren komunitatea handiena munduan, eta sushi ekoizlea handiena Japonia eta gero. Eta Brasilen flipatzen dezez sushi ona jaten den. Eta Perun... Asentzio! Asentziok babestutako sartzea. Bueno, eta Perun ere japoniarren presentzia handi izan da. Horre izan dira gainera politikariak eta bestelakoak klase sozial altuan. Eta gastronomian eragin handia izan du horrek. Hori da. Perun banekien, baina Brasilen ez nekizan ezer. Nola da, sukaldaritza peruar japoniarra, kine, izen badu? Wow, ez dakit. Javi jakin gozun baino. Hori badago, Nikkei. Nola? Nikkei. Baina horrela deitzen da, Donostiako jatetxea? Bai, baina berez sukaldaritza Nikkeia da nasketa hori proposatzen duena. Bueno, nola egin beharko litzateke lotura gaurko gaira joateko? Bueno, esan genezake guri gustatzen egula gaiak jostea, gaiak lotzea, gaiak ezkontzea, azken finean, ez? Gaien arteko ezkontzaiek sortzea. Eskerrik asko, Eta ezkontzak gaietatik arago badoaz, ez, Maria? Bai, ontsen pentsatzen eguan, ez da tradizio bat ezkontzetan dala platerrak apurtziana? Ez dakite, Greziako ezkontzetan. Grezian, ez? Nik horinekin Segoviako kotxinilloakin, baino. Zer?
Hori, Segoviako kotxinilloarekin enekin Greziako ezkontzetan. Lurrea bota ez, kotxinilloakin. Baita gero airera bota eta platera utzi egin behar da, hori dio tradizioak. Bai? Bai. Bueno, tira, Grezia exotikoagoa da. Grezia exotikoagoa, bai. Bai, Grezian uste eta porzen dituztela platerrak ondo azteko eskongaiak, ez? Ez dakit olako zerbait da. Bai, hori. Gaurko gaia da... Platerak ez ditugu hau txiko. Baina, hori da. Segi. Gaurko gaia da, krisi honek, COVID-an krisiak zelan afektauak dauen, eskontzen arloan. Eta eskontzen arloan eitzen duten langile guztiei. Gehien bat diseinu arloko langilei. Eta, horretarako indot berba... Hori da, gaur egun ezkontzak... Bai, hori da, esan gehitu behar nuen besterik gabe, gaur egun ezkontzak ez direla, ez dakit, zure inbertsioa ez dela bakarrik soinekoan. Baizik eta da, ekitaldi guztian, antolaketa guztian, sekulako, ez dakit, zure bizitzako ekitaldia gertakaria bihurtzen da ezkontza bat, ez, gaur egun. Tantzerkia askok diotenez ere. Bai, azkenengo urtietan, egia esan, uste dute, modan ipini direla, ez, ekitaldi hoiek oso detailatuak eta detaile guztietan pentsatzen den ezkontza horietan, ez? Eta horretarako, papel berriak sortu dira. Papel nagusiena da wedding planner edo papel, ezkontza zuzendarien papera. Antolatzaileak eta zuzendaria daude. Eta horiek wedding plannerra dira. Eta, bururatu zitzaidan, interesgarra iruditzen jatalako, zelan afekta dauen COVID-aren asuntua arlo guzti honetan, eta beraiekin, kontaktuan ipini nintzen, lehengoa izan zen Janire Karo dela Gasteizko wedding planner bat, bera, Estatu Batuetan Nueva Yorken lan egin da gero, ona bueltatu zanean, ikusi zeban Euskal Herrian ez egola wedding planner papeleko kontzeptu hori, eta beran negozioa monta zeban. Eta, ordundikan, bertan hasi da lanian, eta ditzu, herri oso desberdinetako jendia Euskal Herrira etortzen dana eskontzera, inglesak, australianoak, japoniarrak eta asko. Eta berak eramaten ditzu eskontza guzti horiek. Eta bera, komentauz estan, beraz dirudunenak, ez? Bai, boda handiak, hori da, bodorrioak, ez? Eta bera komentauz estan, hori, azken finean ez direla, krisia igarri dela, azkenean, bertan behera geratu dira eskontza pila bat, eta kontuan eukita, jende guzti hori ez dela etorri bertara eskontza egitera, azkenean frontera guztiak itxita daoz, ezin dira bilerak egin, eta gauza guzti horiek. Eta, baina alata guztiz be, hurrengo urterako programatzen hasi direla eskontza guzti hauek. Orduen beraientzat ez da izan hain krisia handiaz, azkenean ongo urtean egingo ez diren eskontza guzti horiek, hurrengo urterako usten dituzte eta prestatzen hasi dira ja denbora gehiagoerekin. Ados. Bai. Eta, esan. Ez, gero zeneukan beste batekin ere bai hitz egin zenuela, ez? Wedding plannerrarekin edo pasako gara hurrengo. Bai, eta hori, Janirek esaten zestan hori, ez? Azkenean ez direla bertan behera utzi, baizik eta aplaza egin direla, ez? Atzeratu egin direla. Beraiek alata guztiz be, pentsatu dute, oingo urtean bebai jarraitu behar direla gauzak itxen, naiz eta hurrengo urterako utzi eskontza guzti hauek, oingo urtean proiektu berriak ere hasi dituzte, adibidez, aholkuritza proiektuak eventuentzako eta holan. Eta, kontuan eukita hori eta hori dana, topatu nintzen Oktubre Estudioren lanarekin. Oktubre Estudio da beste estudio bat, wedding plannerraz aparte, berak eitzen ditu direkzio artistikoko proiektuak. Orduan, interesa bebainekan jakiteko eskontzezataz aparte, igarri dan kristialdi hau beste arlo batzuetan ere, ez? Azkenean bakarrik ez dute eitzen lan eventu horietan, baizik eta eventu askotan. Eta Laurak, dala Oktubreko estudioko neskak esaten zestan, beraiek gutxi gora bera berdina gertatu jakola, ez?
eskontzak ez dira ingo urtean, baina eventu asko ere ezingo dira ospatu. Eta, bueno, dabiz pentsatzen, holan, uda bukaera eta urrirako eta ja, bilera txikiak eta hasten, itxen hastea, ez? Igual, wedding plannerren bati inoiz galdetu beharko genioke pixkat aterako naizula gaitik, gaino, eske, lehenguan lagun batek idatzi zidan oso ofendituta enteratu zalako bere bikote hoia, gaina urte batzu pasata zeuden eta ezkonduko zala, beraiek garai batean bikote zirenean aurrikusitako leku berean, musika talde edo proposamen bereekin, eta hau gaitzarra da, ez dakit, oso justua da, baina hor gai asko daude, umeen izenak adostu eta gero beste bikotearekin ume izan eta izen hori jarri. Eta holako pelikulak, ez? Wow! Bueno, horrez dakit, egile eskubideak bezala sinatu behar da, ala, ja, guztiz. Ateatzea gaiti, baina gaina... Hor lotura izan daiteke... Ez dakit... Izan daiteke, honek ematen du gehiagorako, Wedding planner batek daukan ardura ere badela urduritasunak eta kudeatzea, eta ez, denaren eta lankide edo eragile eta artista guztien arteko lankidetza hori bermatzea, eta benetan ez, koordinazio lan hori, eta... Eta sormen pixkat izatea, ez, proposamen berriak egitea, alegia, ez, nik badut buruan auta beste zen ere, bikote horiak hori neukan, beste momentu batean zaude zure bizitzan, eta venga, gauza gehiago badaude, zukora aurrikusia zenuen hori baino, ez? Eta... Ala ere, ze originaltasun falta, ez? Bai. Ja, hombre. Egia batzutan, bikotetan izaten dela, ez? Ezkontza oso garbi ikusten duena, eta ezkontza hain garbi ikusten ez duena. Eta horren batek hor ideiak eta garbiago dauzkatak, ideia horiek, akaso autoretza eskubideak, bereak izango dira, baina tira. Venga, wedding planner batekin edo beste norbaitekin hori landuko dugu beste batean. Maria, wedding plannerrez aparte hor badaude, bueno, ezkontzen inguruan arlo pilo bat, ez? Hori da, bai, arlo pilo bat. Bueno, bai egon nahi interesauta jakiteko, en plan, loren diseinuan eta zelan ikusi dan afektauta krisialdi honen gaitxik, ez? Azkenean bai, beraien negozioan parte handia eskontzetan daudela plantea, bueno, eskontzetan egiten dituztela. Orduan, bueno, egon nahi pare batekin bai berba itxen, bat, beran lanaren 80% eskontzak dira. Orduan imaginatu, ingorteko eskontza guztiak bertan bera geratu dira. Baina, bueno, badabiz, planteamendu berri batzuk planteatzen, adibidez, honek 80 beran lan guztia eskontzak zirala, ingortian planteau dau, webgune bat zabaltzia online saltzeko florak, denda bat zabaltzia lehenezekana, eta, bueno, negozitxua pizkata helatzea, ez? Aldaketak. Teknologia erabiliz, Instagrama gehiago matxakatzia, eta gauza hauek. Hau nola deitzen da? Estudioa? Flores para Venus, deitzen da. Bueno, Bizkaiako estudio bada. Eta Gasteizen bebai, bueno, badau beste bat, Margarita Meiaman deitzen da Lora estudio bat, beraiek ez dut hainbeste lan eitzen eskontzekin, baina, bueno, azken tinean bebai, denderi bebai, bueno, komertzio txikiari bebai, afekta dio krisialdi honek. Eta, bueno, ikusi dute, zelan azkenengo hilabetietan, ez dute uki bat ere ingreso hori, bez? Hori bai, sektore hauetan laguntza gehiago nik uste dut egon direla autonomoak izan da, beste sektore batzuetan baino, laguntza ekonomikoak. Argi dagoena da, egokitzen jakin duela gehiengoak, ez? Eta berrasmatzen haien zerbitzua. Eta azkar-azkar aipatu nahiko nuke hemen ere izenak gaztelaniaz daudelako, eta aurretik nabarmendu diguzulako, nahi zenuela artista edo, bueno, eragile bat baino gehiagorekin hitz egin, baina ez duzula lortu, hain zuzen ere gaztelania, euskeraz, gai ez zutelako ikusten, haien burua elkarrizketa egiteko. Ez? Hori da, bai. Edo batzuk ez zekitelako, euskeraz, zuzenean. Oso guztien dago etopatzia jendia hausartzen dana, Eta justu aurrekoan ere iratitrantxek berdina aipatu zigun, gauza bera aipatu zigun.
Bai, ez dakit nik uste dut ez garela ausartzen, baina, bueno, edo jende asko, naiz eta euskeraz jakin, ez dala hain seguru ikusten beran burua euskeraz berba itzen irratian, ez dakit. Eta hemendik egingo dugu deialdia anima daitezen, ezta? Bai, eta batez ere gure akatsetatik abiatuta, pentsa gu euskaraz ezi, lanean ari garen jendea gara, eta guk ere egiten ditugu akatsak euskaraz hitz egiterakoan, beraz, inongo erru sentsaziorik eta presiorik gabe eskertzen dugu eta euskaraz. Eta komplejurik ere. Hori da, bikain moldatu gabe ere, gurera bere testigantzak euskaraz ekartze hori ikaragarri eskertzen dugu, beraz, animatu denak, bigarren kafe hau gurekin euskaraz hartzea. Hori da. Eta, bueno, Maria, bukatzeko, ezkontzen gaiari buelta ez, borobiltzeko edo, ezagutuko dugu diseinatzaile bat. Hori da, bai, azkenean oso garrantzitsua da ezkongaientzako beraien soinekoa, ez? Eta gonbidatu guztientzako, eta, klaro, kasu honetan, bertan behera geratu dira ezkontza asko, ingo urtean. Orduan, nahi neban bai, interesgarria iruditzen zitzaidan ez, pizkat kontatzea beran esperientzia Goiuri, dela soiako diseinatzailea, bera justo oingo urtean egin daue marka irudiaren aldaketa bat, soia markatik soia bridal markara, azkenean da proiektuaren evoluzio bat, ez? Baina, beran proiektuaren komplementu proiektu baten hasi zana, bihurtu zen ezkontzetako gonbidatu eta ezkongaientzat soinekoa diseinatzeko proiektua, ez? Eta azken urtean ja bideratu da guztiz ezkongaietara. Hori da, zentratu da pixkat horretan, ez? Eta, interesgarria iruditzen zutaidan, berakin berbaitxia, kontatzeko pixkat berak, aber zelan, ze sentidu daban krisialdi honekin, ze planteatzen dauan oingo urterako, eta hori. Eta hementxe daukagu, Goiuri Unanue Arruabarrena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Ze guapa, belarritakoekin. Ze belarritako ditu, ba? Pero Laspiorren belarritakoekin. Noski, beti. Sonda. Gainera, beraiek estudizua dakate, Goiuri daka estudizua Orion. Eta azaltzen ditugu bai, komplementu moduan gure belarritakoak bertan, orduan, ja. Zuen belarritakoek balio dute egunerokoan erabiltzeko, baina baita dotore jantzeko ere. Bai, ezkongaiak bai eraman dabez gure belarritakoak. Bai, Bai, hausartu dira, bateron bat hausartu da. Ze ondo, ze polita. Guazen soia markaren historioa edo errealitatea ezagutzera. Goiuri, konta iguzu nola harrapatu zaituen COVID-19 krisi honek, bete-betean harrapatu zintuen, ezta? Bai, Mariak esan duen bezala, justu aurten eraokila hartu genuen markan bidea guztiz aldatzeko, eta zentratu geha ezkongaietan, eta neurrirako joskintzan. Eta justu harrapatu gaitu, larun baten esan baziguen ezingo ginala gehiago atera etxetikan, ostiralen ingenun xutina, argazki sesioa, kolesioana. Eta berez genuen, aste hontan izango zen desfilia, San Telmo Museuan, baina, klaro, dena bertan bera gatua. Beraz, dena presten nuen, baina hor dago, ez da, geldi. Bai. Ala rapatu gaitu. Baina aste hontan ja hasi zarete zitak hartzen, eta ez, jendiakin geratzen, beraien diseinuekin nasteko eta hori dana? Bai, hori da. Azkenen, saiatu geha baitare geldi ondanen dana, bezeruakin online bidez behintzat zitak mantentzen, ez? Eta bezero berrikin lehenengo zita horiek online bidez izaten. Eta bai, oain eman diguela baimena pixkanaka berriro zita horiek ematen juteko, hasi gara aste honetan, pixkanaka lehen digenitun bezerokin berriro elkartzen, ikusteko ze plan dazken baitare ez. Ze batzuk bertan bera utzitu ezkontzak, beste batzuk atzeatu ditue, baina indikan ez daude seguru udarako utziko dituen, edo gehiago atzeatu beharko dituen, eta hor gabiltza pixkat lotzen gauza danak. Eta... Segiz, Maria. Segi, Maria. Bale, ez que justo entzun nintzen. Eta planteamendu berria dituzute temporada ontako ala oingo urterako?
Bai, bueno, betianik pentsatu, bueno, nahi izan dut kolekzio bat atera preta porterrekoa dela jazteko prest dauden kolekzioa. Seguk berez neurrira ite deulan, gehien bat. Eta ikusita zegoera da hon, gaude pentsatzen hori gonbidatu entzat, pixka soineko bereziago batzun kolekzio bat ateratzea, eta izan berren neurrira itekoa zuzenen saltzeko, eta hori online plataforma baitare jarriko genuke. Azkenen, iruditzen zaigulako krisi honek eramango gaitula online gehiago erostea. Ze pixkat bildura hartu jogu, ez? Kontaktu horrei eta probatze horrei, eta... Eta igartzen da jendiak bertan behera utzi dauela eskontzak, ala, bueno, jarraitzen da ideia horrekin urren urterako, ez dakitzeran ikusten. Bai, nahi oaingoz ez diate zer kantzelatu como tal, osea, ninduena da atzeratu. Atzeratu izkio hori hilabete batzuk, edo datorren urteako, eta beste bat hori eskonduko janak. Eta gonbidatuak badaude zai eskonduko janak zesate joen. Baina baitare orokorren atzeratu ingoitue. Eta Goiuri, konta iguzu, nolakoa da zure estiloa, edo nolako soinekoak egiten dituzu? Bueno, azkenen neurrira joste horrekin, pixkat bezerua eta bilon arteko zerbait da, ez? Bezerua segun eta nolakoa dan, lako soinekoa ingo jau. Baina gure estilua izatez, definituko nuke minimalista bezala, sobrio bezala, elegante izan leike, pixka moderno, eta beti bilatze dugu erosotasun bat. Soineko bat, ezkontzako soineko bat, ez da izatez eroso, baina, bueno, zaigatzea, bai, pixkat nezkon gaia beha, eseritzeanen, dantzaiteunen, besuak altzako itunen, eta lagunak bezarkatuko itunen eroso sentitzea. Oie guztiak non topatuko dituzte entzulek zure diseinuak eta zure pista orokorrean? Soia izeneko sare sozialetan? Bai, hori da, atelierra hori jondak hau, eta gero webgunia oantxea eraberritzen, porque harrapatu dugu denakin, eta webgunia soia.es da. Eta gero sare sozialetan, hori Facebooken eta Instagramen gaude soia braidal bezala. Nola, soia? Bridal. Ingelesez, bai. Ingelesez dena hobeto galditzen delako, ez? Bai. Eta internazionalagoa delako. Hori da. Bueno, Maria Romero Laspiur, Goiuri Unanue @barrena, indar pila bioi, eta, bueno, badakigu berrasmatzen badakizuela. Ez dakit, zorionez hori da gaur egungo gazte edo sortzaileek dauzkaten ezaugarrietako bat, ez? Egokitzen jakitea eta etengabeko eraldaketa hori. Beraz, bueno, joango gara ikusten, zer dakarkigun honek guztiek, eta hori bitartean jarraitu sortzen, eta eskerrik asko. Maria, zuri datorren astera arte. Urren astera arte, bai. Agur bioi. Agur. Agur. Ai, agur.